gure herriaren euskal jaiak izan ziren. Euskeraren eta euskal kulturaren aldeko jaiak. Jakina, mundu guztian herri asko, ederrak eta estimagarriak badira ere guretzat hemen jaio eta hemen bizi izan garenontzat Elgoibar da munduko herririk maitagarriena. Niri behintzat horixe gertatzen zen. Neure bizitzan munduko 4 kontinentetan ibili eta bizi izanez. Baina bihotz barruan Elgoibar eraman izan dut beti. Hemen jaio eta 19 urterekin jesuita sartu arte hementxe bizi izan nintzen. Liburu honek ez dizkigu bakarrik 1907 urtean izan ziren jaien berri ematen. Ez. Askoz importanteago eta garrantzitsuago da beste alderdi hau. Elgoibar garai hartan nolakoa zen azaltzen digu. Nola zen? Elgoibar orain 100 urte. Hori da niretzat oso interesantea. Benetan gauza batek harritu nau liburu hau irakurtzerakoan. Peiok egin duen lana. Lan handia, sakona, zehatza, betea. Zeuek ikusiko duzue liburua irakurtzerakoan.